No, Lorenzo, estás cascando demasiado. Okay. Scazzere mi ha sempre sentito. Saya esan duzu tapia? Bai. Eta mairu urte duzu? Bai. Zenbat urte dara zuz? Trikizisagaz? 3 urte? Bai. Eta beti jotzen duzu hemen? Beti jotzen duzu hemen inatorietan? Lehenbiziko urtea inatorietan jotzen duela. Noz? Lehenbiziko urtea duela inatorietan. Hau da lehena, No, eta zu zantak zu izena? Dani. Daniel, zer gehiago? Narbarte. Zeran? Narbarte. Narbaztan? Narbarte. Narbarte. Bai, entzundot. Eta zu zantak zu izena? Eta zenbat urte zu zemen, inatorietan? Bigarren urtean. Bigarren urtean? Zenbat urte duzu? 24. 24?
Abestea, beste kirolaria? Agustin. Ez bat dara zuzenean? Nik lehen da bizikutea. Bai. Eta lehen noiz izan zen kirolaria, hemen? Ni hemen. Ez. Beste urtean, pasurtean nor izan zen? Xanti eta Rosa Mari. Hemengoak, bai? Maiarre bat. Horren ez da zen ala? Bai, baina umea da, Rosa Mari. Nauzea dira? Nauzea gara. Bueno, etxe honetako dira, taberna honetako. Taberna honetako? Sí, Agustin, zuen nunik ez duzu? Hemen nogaz? Rosa Marikin. Rosa Marikin. Eta bestea ernunin, ez? Bai. Ondo. Ardona, Martí Ardoa. Exactamente, sabía que. ¡Ay! Sí, usted. Se vaya propia. Zeita jartzegar, Voy que bajar que me.
Oye, calzone. Mira, viene la cinta. Saca ahora. Fila, iar patut fila. Ngocak tak lu sih? Ngocak.
Pache, guapo, guapo, te digo, ¿eh? ¡Mire! Salaški!
Hemen hartu duenak efektarri dira,